Kaixo, zer modu zaudete? Ondo, venga, hasteko prez. Gaur hasiko gara eterrekin. Eterrak. Kontuz, eterrak eta esterrak ez dira konposatu berdinak. Aurrerantzean esterrak ikusiko ditugu, baina gaurko honetan eterrak. Oxigenoak bi lotura egin ditzake, bai? Orduan, alde batean izango dugu kate bat, karbono kate bat, eta beste aldean beste karbono kate bat. Hau da, oxigeno hau beti egongo da bi karbonoei lotuta, bi erradikalei lotuta. Ikus dezagun adibide batzuekin nola deitzen diren. Badaude izendatzeko bi modu, baina guk errezena erabiliko dugu. Dela, aipatzea erradikalak eta gero esatea eterra. Adibidez, hemen nolabait litzateke R bat hil, R bi hil, eterra, adibidez. Demagun konposatu hau daukagula. Orduan, konposatu hau ikusten dugunean, hau ikusita badakigu dela eterra. Oxigeno bat bi karbonoei lotuta, modu honetan. Nola deitzen da erradikal hau? Etiloa, bale? Orduan, etil erabiliko dugu. Eta nola deitzen da erradikal hau? Metiloa, metil erradikal bezala. Orain zer egin behar dugu erradikalak orden alfabetikoan ordenatu. Orduan, konposatu hau litzateke etil, zuriune bat, metil, zuriune bat, eterra. Erreza bai? Beste bat, konposatu hau. Esango genuke oxigeno, bale, eterra. Gero CH3 lehen bezala, metil. Eta hau da, bentzenoaren erradikala dela fenil. Gogoratzen? Bale. Orduan, orden alfabetikoan antolatuta, litzateke fenil, zuriune bat, metil, zuriune bat, eterra. Beste bat. Hemen ja gauzak hasten dira konplikatzen. Baina erreza, ikusiko duzue. Ikusten dut oxigeno hau. Esaten dut, hau eter bat da. Beraz, eterra. Erradikal hau. Ze ikusten dut? Ikusten dut hemen daukala ramifikazio hau. Eta honek esaten didela iso. Iso zerbait. Iso. Orain jakiteko zer datorren hemen, karbono kopurua kontatzen dut, eta horrek emango dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orduan, iso exil. Eta hemen, berriz ere, egitura antzekoa daukat, baina guztira 3 karbono, beraz, isopropil, eta gogoratu iso hauek sartzen direla orden alfabetikoan. Orduan, hemen izango genuke iso H, eta hemen iso P. Beraz, isoexil, zurione bat, isopropil, zurione bat, eterra. Beraz, hau litzateke isoexil, isopropil, eterra. Goazen beste batekin. Hemen berriz ere oxigeno bikarbonoei lotuta, eterra. Hemen talde hau erreza da, bai, etil, eta hau ere erreza da. 5 karbono dauzkagu ziklo batean, ziklopentil, eta orain alfabetikoki ordenatzeko etil, zuriune bat, ziklopentil, zuriune bat, eterra. Ados? Baietz errezak direla. Beraz, aipatzen dut erradikal honen izena, beste erradikalarena, orden alfabetikoan jartzen ditut, eta gero bukatzen dut, eterra esaten. Hemen izena ematen digute bifenil eterra. Eterrak esaten digu dela oxigeno horrela, biloturakin, bikate. Zer gertatzen da bikate horiek berdinak direla? Bifenil, feniloak dira, orduan, hau litzateke bifenil eterra. Etenil, fenil eterra. Bale? Eterra ikusten dut, oxigeno bilotura. Etenil, bale? Hau litzateke etano bezala, baina lotura bikoitzarekin. Beraz, adibidez, orden honetan idazten dut nik, CH2, eta fenilo horrela. Kontuan eduki, honek ere daukala beste izen bat, dela viniloa, bale? Orduan, beste modu batean esateko litzateke vinilfenil eterra. Bai? Hoietako edozein.
Guazen beste batekin, hau ja azkena da. Kontuz, hemen ja sartu dizue zailtasun txiki bat. Bueno, ez da zailtasuna. Tertbutil metil eterra. Eterra ikusten dut, oxigeno bilotura. Gero, tertbutil esaten digu lau karbono direla eta tert esaten digu egitura hau dela. Bai? Orduan, hau litzateke, hau da tertbutilo erradikala, bai? Eta orain metil, CH3, eta eterra, eta hemen daukagun, bale? Bueno, hau da dana momentuz, edo zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizue. Gero arte!